Europar Batasunaren sorrerak berrikuntza erabatekoa ekarri zuen nazioarteko zuzenbide publikoan. Berrikuntza horien guztien artean, azpimarratzekoak dira sistema instituzionali dagozkionak, eta horren barruan bereziki aipatzekoa justizia auzitegiari dagokiona. Berrikuntza hauek guztiak ezarri ziren, hain zuzen ere, Schuman adierazpenean helburu gisa ezartzen zen Europan federazio bat sortzea ahalbidetzeko. Eta federalizazio prozesu horretan, justizia auzitegiak oso paper importantea bete du. Lehendabiziko urteetan, eskumenen interpretazio malgua ezarri zuenean, helburua kontuan hartuta eta ez itunetan zehazki erabiltzen ziren hitzak edo adierak. Gero, urte askotan zehar, oinarrizko eskubideen sistema sendo bat sortzen joan da. Azkenean, Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen kartan bildu direnak. Eta azken urteetan, Europar Batasuneko oinarri diren printzipioak gidari hartuta, Europar Batasuneko estatu batzuetan bultzatu diren sistema politiko iliberalei muga gaindiezinak ezarri dizkio justizia auzitegiak. Beraz, justizia auzitegia Europar Batasunean daramagun federalizazio prozesu horretan protagonismo berezia hartu du. Eta etorkizunari begira, justizia auzitegi sendo eta independentea behar dugu, ibilbide honetan aurrera jarraitu ahal izateko modu sendo eta argian.